baloratu. Eskutan duzuna beteak izan aldira, zure nahi guztiak. Begiratu atzera nola pasatzen diren egunak, elkarri lotuta. Eta orain aukera dezagun, hasi da loratzen, ahokadetan nabari da, zirrara sentitzen, ularran den korapioa askatu nahi nuke, barruan ahazten didana jarrera bidea da. Behin ta berriz errepikatzen da gauaren ilargia, adibide gisa. Eta orain nonbaiten bidea ezinezkoa izango zen, tranpa txiki bat gabe. Hasi da loratzen, ahokadetan nabari da, zirrara sentitzen, bularran den korapioa askatu nahi nuke, barruan ahazten didana ta ezaztu. Hasi da loratzen, ahokadetan nabari da, zirrara sentitzen, ularran den korapioa